dugu Markel González, Kers Farmako taldeko txirrindularia, gaur lider berria Euskal lehendakari txapelketan, zorionak, 3. lasterketan, konta iguzu, zer moduz eguna? Kaixo. Bueno, eguna hasieratik oso azkarra izan da, lehenengo deskarga topera igo dugu, eta, bueno, holan gero fuga atein da, hirukoa edo gero sartu direz beste lau, eta gero azkenean eizer ipina tiraka eta hartu dugu. Hala ere azken mendaten ikusi dugu jo duzu oso gor hasieratik, eta bueno, eraman ditzu beste korredak eta haien artean bi kajarrabalekin. Bi kajarrabaloriekin joketu duzu garaipena, baina badirudi ja zu asko gastatu duzu, konta iguzu azken kilometraren hori izan dira? Bueno, gaintxan hasieran nik palo bat jo dut, eta gero bi kajarrualek responditu dute, eta gero ja 10 kilometro faltan egolan pizkat kalambrak hasi zaizkit, eta azken repetxoan altzanarekin. Luzea izan da gaurko lasterketa, eta luza izango da lehendakari txapelketa, ez da? Nola ikusten duzu hori mantentzea? Bueno, hori mantentzea, igual lasterketa atxuk salta ingo dotez, beste buelta atxuk dekot, baina saiatuko gara mantentzen. Oso ondo, eta eskerrik asko, Markel. Zuri.